Gure ikastolak gaur aurten 50 urte egin ditu, 1960an hasi zuen bide ibilbidea Pasaiantxon, ikastola txikiak eta baita ere Lezon. Geroztik 1976 urten burun, Pasaiko badiaren bueltan ez ziren 5 ikastola txikiek bat egin zuten eta Pasaia Lezo Lizeora, Pasaia Lezo Lizea egin ziren. Beraz, gure proiektuak nolabaiteko bi gune historiko desberdin ditu, bat ikastola txikia zirenean eta bestea bateratze hortan, Pasaia Lezo Lizeora egin zirenean. Gaur egun, 1200 gora ikasle ditugu, beraz ikastola handia, oarsoaldean kokatzen den ikastola handia, eta gure eremu geografikoa, lur eremua, lehen esan bezala, Pasaiako badiaren bueltan kokatzen da. Pasaia nahiko singularra da, lau distrito ditu, lau barruti, Pasai Donibane, Pasai San Pedro, Pasaiantxo eta Trintxerri. Eta badiren 5. erpin bat Lezoko herria osatzen. Hori da gure eremu geografikoa, da hortan egitzen da, kokatzen da gure hezkuntza proiektua. Gaur egun, 1200 ikasle egin, hezkuntza zerbitzua emateko, 140 bat profesional ari gara lanean, 80 gora irakasle, eta gero 40 gora administrari eta zerbitzuetako langile. Ez du inorre kontratatzen, gure langileak dira, bai jangelako langile guztik, eran gauza bera garraiokoak, garbitasunekoak, eta hezkuntza komunitate zabal eta handia osatua daukagu. Gure xedea, kasu honetan, guraso bezala nintzen dugu, gure seme-alabak eztea da, gure seme-alabak gaitasunez hornitzea, eta alaxe esaten dugu gure hezkuntza proiektuan, bizitzaz goza dezaten eta baita erantzukizunak hartzen ikas dezaten. Gure helburua, konpetentzietan oinarritu nahi dugun ikaskuntza prozesua martxan jartzen dugu ikasleekin, eta komunitate zabal batean familia den gune nagusia eta gure lana osagarri egiten dugun familia horien heziketa gunea zabalduz.